Batzuetan komentatu dizuet Google gehigarriak, estensioak edo oso erabilgarriak izan daitezkeela. Ikusiko dugu berri bat, Classroomen erabilian duguna, edo baita ere, email batean bidaltzeko edo horrelakorik. Eta izango da, ahots oharrak gehitzea oharretan edo. Idatzi beharrean, ahotsez bidaliko diegu grabaturik. Horretarako gehituko dugu gehigarri bat. Orduan, zabalduko dugu pestaina berri bat eta jarriko dugu talk and comment, hori da gehigarria. Eta agertzen den lehenengoan, ja, Google Chromeen web storekoa da, eta hemen bertatik instalatuko dugu. Talk and comment, notatuko dugu. Añadir a Chrome. Gehituko dugu, añadir extensión. Deskargatzen ari da eta gehitzen, eta badaukagu ja gehituta. Hemen agertu zaigu ikonoa, azalpen txiki bat edo, esaten digu erabili behar duela mikrofonoa, bai, esango dugu baietz. Eta hemen gaude bere horrian, informazioa eta baina hori ez dugu behar orain, itxiko dugu. Eta ikusiko dugu nola erabili. Voltatuko gara Classroomera, kargatuko dugu berriro badazpada, eta hemen agertu zaigu mikrofono bat. Izkina honetan mikrofono bat agertu zaigu. Frogatuko dugu adibidez, iruzkin bat egiten. Egin aldugu iruzkin bat, partekatu zerbait zure ikasgelakoekin, eta idatzi beharrean egingo dut ahoz. Hasi da grabatzen ja, ez dugu zer egin behar, grabatzen ari da, ikusi nola pasatzen den denbora, eta amaitzen dudanean mezuarekin, sakatzen dut berriro, ikur berdean edo. Eta orain, zabalduko zait, lehiotxo bat, esteka batekin. Hor daukat esteka, eta egin behar dudan gauza bakarra da, kopiatu, klik gainean eta eskuineko botoiaz kopiar, ok esango diot, eta itxatziko dut hemen bertan. Esteka bat da, interneteko esteka bat, orduan egin behar dudan gauza bakarra da, itxatzi. Hori bai, hemen azkenengoa, parentesis artean dagoena, ezabatuko dut. Gero argitaratzen badut, ikasle jasoko dute, zuzen, hori. Egingo dugu kopia, edo proga, kopiatuko dugu, kopiar, eta itxatziko dugu esteka hori, eta joango gara esteka horretara. Zabaltzen dena da horri bat artxiboarekin, soinu artxiboarekin, haiei ere horrela agertuko zaie, eta sakatzen badute, hasi da grabatzen ja, ez dugu zer egin behar, grabatzen. Artxiboa edo soinua. Hau berdin erabili alda Gmailen. Gmailen baldin bagaude, eta idatzi nahi badugu berri bat, berdin egingo dugu, kargatzen ari da oraindik, eta berdin jarriko dugu hartzailea eta eta berdin hemen bertan, hemen daukagu mikrofonoa, berdin egingo dugu, eta zuzen bidaliko diegu esteka bat, soinu artxibo batekin.